saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Gaurkoan Aroa Jaurrieta ezagutzeko aukera izan dugu. Dantzaria da eta Europako herrialde ezberdinetan egonda dantzatzen. Hungariako Errepublika erdialdeko Europako estatu itsasgabea da. 9 milioi biztanle inguru ditu, Budapest da bere hiriburua eta Europar Batasuneko kidea da. Bere hizkuntza ofiziala hungariera da. Jatorri indoeuroparra ez duten 4 hizkuntzetako bat. Kaixo, Naroa, zer moduz? Ondo. Nongoa dugu Naroa Jaurrieta? Ni Muningoa naiz, baina betidanik Lizarran ikasi dut. Eta zen bat urte dituzu eta zei ikasten ari duzu? Bueno, 16 urte ditut eta lehenengo batxilergoa egin dut eta urrengo kurtsoan bigarren batxilergoa egingo dut. Hemen Lizarran? Bai. Eta dantzaria zara ere? Bai, hemen Lizarran txikitatik dantza talde batean aritu naiz dantza. Nola ditzen da? Larraintza dantzari taldea. Eta, bueno, Larraintza taldean atzerrira joateko aukera sortu zen, ez? Bai, bueno, beste herrialde bat, bueno, Irungo beste talde batzuekin elkartu ginen eta denak atzerrira joateko aukera izan genuen. Ze normalean nondik egiten duzu, nondik dantzatzen duzu? Normalean Nafarroan eta batzuetan Espainiako beste leku batzuetan, baina normalen Euskal Herria izaten da gehien bat. Baina atzerrira joatearen hau urtero egiten den zerbait alda? Ez que askotan beste taldeek erabakitzen dute atzerrira egitea bidaia eta beste talde batzuekin joatea erabakitzen dutenean guri deitzen digute. Eta orduan elkarrekin joaten gara, baina normalean amaiur dantza taldeak egiten dituen edo eugi dantza taldeak egiten dituzten bidaiak dira. Eta amaiur eta eugi dantza taldeak dira Iruñerrikoak? Bai, bueno, eugi dantza taldea eugikoa da eta amaiur Iruñekoa. Bai, eta hori, Larraintzar orduan, beraiekin egiteko bidaia, hori egiteko aukera sortu zenez? Eta zu baietz esan zenuen. Bai, oso aukera polita iruditu zitzaidan eta beste lagun batzuekin joata erabaki genuen. Nora joan zineten eta noiz? Bi urtetan egon garaan, lehenengo urtean Hungriara joan ginen eta bigarrenean Rumaniara. Zenbat denbora egon zineten? 15 egun gutxi gora bera bidaio osoa egiten. 15 egun. 15 herrialde bakoitzean? Bai, gutxi gora bera bai. Ze udan, ez? Udan, bai, biak udan. Horein dela bi urte? Lehenengoa 2014an egin genuen eta bigarrena 2015an. Eta orokorrean esperientzia polita? Bai, oso positiboa. Orduan lehenengo Hungriara joan zineten eta hurrengo urtean Rumaniara. Bai. Ze parteetara? Hungriara joan ginenean Budapesten egon ginen eta Rumanian Bukaresten. Eta zergaitik erabaki zenuten ara joatea? Bueno, badaude enpresa batzuk dantza aktuazioak prestatzen dituztenak eta bata Hungrian izan zen eta orduan posara joatea erabaki zuten prestakuntza egin zuten irakasleak eta gero Rumanian berdin. Badira aktuazio batzuk eta kasu hauetan izan ziren Hungrian eta Rumanian. Jaialdiak? Bai.
beste herrialde batzuko dantzari taldeekin, osea dantza taldeekin izanen zen eta pos han elkartzen ginen herrialde haunitzeko dantza taldeak. Eta nolakoak izan ziren prestakuntzak? Intzagu asko, ez? Bai, Iruñean da izanen ziren entzaguak hasteko ba hiri ezberdinetako jendea ginelako eta ba Iruña zen pos entzaioak egiteko lekua eta hor egonen ginen igande guztietan. Eta zen horako esperientzia izan zen hori, bueno, suposatzen dut dantza berriak ikastea, ez? Bai, beste taldeko dantzak ikasi genituen, haiek ere gure dantzak, Lizarrako dantzak, guk Iruñeko eta Egugiko dantzak ikasi genituen ere. Eta ba, polita, niri dantza gustatzen zait eta beste dantza batzuk ikastea ba, oso polita iruditu zitzaidan. Eta gainera ere, beste dantzari batzuk ere ezagutzea, ez? Bai, oso polita iruditu zitzaidan eta gainera positiboa lagunak egin nituelako azken finean eta oso polita. Nolakoa zen hango gizartea? Ba, ez dakit, hizkuntzak ezberdinak direnez, azkenean ere ez, komunikazioa ez da berdina, baina nahiko jatorra jendea, dantzan ikusten zigutenean ba, jatorra zen, txalotzen zuen orduan, ondo. Jende asko zegoen jaialdia ikusten? Bai, gainera, herrialde ezberdineko dantzaria gaudenez, ba, asko zere harrigarriagoak ziren ekitaldiak eta jende asko etortzen zen ikustera. Bietan, bi herrialdeetan. Bai, bi herrialdeetan beste herrialdeko dantzariekin aritu ginen ekitaldietan eta oso polita da. Beste dantzak ikusteko ere aukera izan genuelako. Zuretzat hori dantzari bezala ez eta janzkerak adibidez ere ezberdinak. Bai, oso ezberdina da, kultura ezberdinak ezagutzen dituzu eta dantza ere ezberdinak. Eta musika instrumentuak suposatzen ere, dut. Azken finean ikusten duzuna da kultura naiz eta kultura ezberdinak egon denek dantzak eta musika gustoko dutela eta bere kulturetan pues oso garrantzitsua dela ere. Gurean bezala. Aman komuneko zerbait dugula, ez? Bai. Vale. Eta ezberdintasunak altzeuden Hungria eta Rumaniaren artean bi jaialdietan. Bueno, azkenean bi jaialdietan ekitaldiak beste herrialdeko dantzariekin ziren azkenean oso berdintzuak, baina bai gogoratzen dut Hungrian egun batean igereluko batean dantzatu genuela eta hori ba hemen ikustea dantzak ekitaldi bat igereluko batean egitea oso arraroa da, baina bueno, polita izan zen ere. Eta bueno, hori herrialde bakoitzean jendearen harrera edo jende kopurua dantzaldiak ikusten berdin altzen edo bueno, tokiaren arabera ba jende gehiago zegoen. Batzuetan ekitaldia baino lehenago kalejirak egiten genituen, orduan ba jendea gurekin etortzen zen ekitaldea ikustera eta hori. Ez zuek bakarrik baizik eta herrialde guztietako bai, dantzariak. Hori da. Eta gero komunikatzeko zuen artean ze nola egiten zenuten? Ba, gehienetan ingelesez. Ze gure hizkuntzak oso ezberdinak dira eta azkenean gutxi komunikatzeko aukera bakarra ingelesa izaten zen. Eta han Hungrian eta Rumanian ere dendetan edo jatetxeetan eta bar ere ingelesez. Ingelesez beti bai. Eta nolakoa zen herrialde haietako jendea, jatorra hori tratuan eta bar? Ba, gehienetan bai. Hizkuntza, bueno, pues hori, zen arazo bakarra. Zen azkenean komunikatzeko ingelesa erabiltzen genuen, nire ingelesa ez da ere, baina bueno, azkenean komunikatzen zara eta ondo. Ze hori, suposatzen dut ere jateaz aparte ere gauzak ikusi zenituztela. Bai. Adibidez, Hungrian egon ginenean, Budapesten egon ginen eta han terma batzuk zeuden eta ara joan ginen eguna pasatzera eta oso polita. Gainera oso famatuak dira eta oso ondo pasa genuen bai.
Zuretzat dantzaria bezala ere ze suposatzen du Nafarroako dantzak edo Euskal Herriko dantzak zabaltzea atzerrian? Ba, oso polita iruditzen zait, hasteko azkenean dantza eta musika kulturan dagoen zerbait delako, eta lehen esan dudan bezala, kultura ezberdinetan dagoen zerbait da, eta Nafarroako edo Euskal Herriko dantzak eta kultura azken finean beste herrialde batera eramatea, ba, oso polita iruditu zitzaidan. Oso aberasgarria. Bai. Horregatik errepikatu zenuen, ez? Bai. Ebe urte ezberdinetan. Bai. Eta beste bat aterako balitz, joango nintzateke. Eta esango zenuke Nafarroarekin konparatuz ezberdintasun handiak aldaudela? Dantzaren bueno, aldetik edo... Azkenean, dantzak ezberdinak dira, musika instrumentuak ere, baina azkenean dantza da. Bakoitzak bere janzkerarekin eta musikarekin, baina polita da ere beste dantza mota batzuk ikustea. Hungaria eta Rumania bi herrialde ezberdinak. Bai. Eta zer da gehien harritu zizuna leku bakoitzean? Bueno, Rumanian adibidez, asko harritu zitzaidan da kanpoaldea oso pobrea dela eta barnealdea aberatzagoa. Baina oso esperientzia polita izan zen gainera ere konturatzeko badagoela jendea egoera asko txarragoetan bizi dela beste batzuk baino eta igual hemen ez da nabarmena. Han oso harrigarria zen. O sea, herrien eta hirien arteko ezberdintasuna edo... Ez, Rumanian Bukaresten egon ginen eta Bukarest kanpoaldea askoz ere pobreagoa zen. Adibidez guk geuden tokian, lo egiten genuen lekua kanpoaldean zegoen eta hori zonalde hori oso pobrea zen. Aldiz, barnealdea askoz ere aberatzagoa eta hori asko harritu zitzaidan. Zenun egiten zenuten lo? Ba, bazen hotel txiki bat, baina kanpoaldean eta zonalde hori oso pobrea zen. Eta zer da gehien gustatu zitzaizuna? Ba, herrialdean zeuden eraikinak ere oso politak ziren eta ezakit, hango jendea ere nola bizi zen. Kanpoaldea pizkat tristagoa zen, baina barnealdea oso polita. Baina, bueno, aldaketa hori ere ikustea esperientzia... Amenazgarria. Bai. Ze, dantzatzea zaparte ere aisialdirako denbora izan zenuten? Bai, adibidez, Hungarian egon ginenean, Budapesten lehen esan dudan bezala badago terma batzuk eta han egon ginen, eta, bueno, dantza taldeko kideekin han egotea eta hori oso polita iruditu zitzaidan, eta gainera lekua ikaragarria zen. Hango gazteekin erlazionatzeko zer moduz? Bueno, azkenean denbora, han egon igaro ginen denbora, bost egun izan ziren, Hungarian bost eta Rumanian beste bost, eta azkenean gehiago erlazionatzen zara beste dantza taldeko jendearekin, adibidez, gu geuden tokian, lo egiten genuen tokian ere, beste dantzari batzuk zeuden, polakoak zirenak, eta haiekin erlazioa handiago egin genuen bertako jendearekin baino. Eta ezberdintasunak hori polakoen artean adibidez dantzariak ziren ere. Bai. Bueno, azkenean gazteak dira. Bai, gazteak, baina claro, ere hizkuntza ingeles hitz egiten dugu eta bueno, erlazioa gutxi da, baina bueno, jatorrak ziren. Hori, orduan 5 egun egon zinela esan duzu leku bakoitzean, baina 15 eguneko bidaia izan zen. Bai, autobusez bidaiatu genuen eta Hungariara eta Rumaniara ailegatzeko 5 egungo bidaia izan zen. Gauez lo egiten genuen autobusean eta egunean ba geuden herrialdean hiri bat bisitatzen genuen. Orduan herrialde ezberdinetan egon zineten. Bai. Hungariara joan ginenean, bueno, eta Rumaniara ere joan ginenean, Italian egon ginen. Lehenengo bidaian Sirmione hiri txiki batean, laku txiki batean kokatua dagoen hiri bat da. Eta gero Desenzano di Gardan, Rumaniara joan ginenean.
oso herri politak ziren, arrisko etxeekin eta oso polita. Baina ez dantzatzen ez bakarrik? Ez, bizita izan zen, dantzatu bakarrik Hungarian eta Rumanian. Ba, orokorrean oso aberasgarriak izan ziren bidaiak, ez? Bai. Asko ikusi zenuten. Eta gainera kultura ezberdinak eta hizkuntza ezberdinak ikusteko eta ezagutzeko aukera izan genuen eta hori ba oso polita iruditzen zait. Eta herrialdeen artean ezberdintasun handirik zeuden? Niri ezberdintasun handiena txanponak egin zitzaidan. Azkenean nik eurotan mugitzen naiz beti eta Hungariara eta Rumaniara joan nintzenean florinak eta ez dut gogoratzen beste izena erabiltzen genituen eta oso zaila egin zitzaidan hasiera batean. Gomendatuko zenuke beste dantzariei atzerrira joatea dantza egitera? Bai, oso aberasgarria den aukera bat da, nire ustez. Eta gainera kultura eta hizkuntza ezberdinak ezagutzeko eta leku oso politak ikusteko aukera izan dezakezu. Orduan, nik albanuke berriz joango nintzateke. Ze ez da bidai normal bat turista bezala da? Ez, azkenean zuretzat ere dantzari bezala, ez? Polita da beste herrialde batean dantzatzea eta gainera ere jende berria ezagutzea edo ez dakit oso polita da. Ez da bidai normal bat han dantzatu egiten duzu eta ere herrialdea ezagutzen duzu orduan. Eta beste dantzak ikusi ere. Bai, eta lagunak egin. Eta, bai. Orduan errepikatuko zenuke. Bai. Ba, eskerrik asko, Naroa. Ez horregatik. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.